GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruña, orain ardo karta berezia. Asteburuan Sanduzelaiko jaiak. Larunbate guerdian kalderetetan gazteentzako gunea. Ondoren Iruindarrok elektrotxarangarekin kale jira auzoan barna. Gauean 4 gune gozatzeko, Marianitos Blai, Raperos de Maús, Puro Relajo, Salsa DJ eta Tekno gaua. Eta igandean goizeko 10:00 aurrera Nafarroko etorbideko aterpeetan artisautza erakusketa. Arratsaldean Goitiberak. Asteburuan Sanduzelaiko jaiak. Jai herrikoi parte hartzaile parekide eta euskaldunak. Gora Iruñea! Zurekin sentitzen naiz. Txantreako Euskaldunon biltoki Txantreako festak. Apirilaren 29an ostirala gaueko 9:30 bertso afaria Aitor Mendiluze eta Beñat Gaztelumendirekin izen ematea 699-612-124 telefono zenbakian. Euskaldunon biltoki Txantreako festak. Euskal Herria Irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egun honen zule goizeko 9:00 eta 5 minutu dira. Euskal Herria Irratiaren sintonian jarraitzen duzu Metropoli Forala. Beste 2 orduz, osteguna da, apirilak 21 ditu. Eta Eduardo Santos alduguko diputatua gozegreban dela gogoratuko dugu eta arekin hitz egiteko parada izanen dugu 10 minutu barru. Errefuxiatuen inguruko akordioaren aurka, ari da gozegreban, protestan, eta bihar ostiralean izanen da protesta, Zaragozan eginen dute bereziki, eta horren inguruan hitz eginen dugu geroxeago berarekin. Iruñeko gaiak jorratuko ditugu udal ordezkarien solasaldian gurekin izanen dira EH Bilduko Patri Perales, gero Abaiko Antxo Fernandez eta Arantzadiko Aitor Balbaz, Iruñeko euskarazko aurreskolen matrikulazioen datuak eta gero eta gertuago ditugun San Ferminen jai ereduaz mintzatuko gara, nola, nork, noiz, zer antolatu. Bestelakoak ere Irrintzi mendi aterpean Felipe Uriarte mendizalea izanen da eta Nepaletik iritsi berriak diren bilagun ekarriko ditu. Naroa Gaintza eta Gorka Gabina. Hauexek eta beste hainbat kontu esan bezala 11 bitartean euskalherriairratia.eus FM-ko 91.4. Metropoli Forala. Egunon, Juan Cruz, Lakasta. Egunon, Peio Arginarena. Egunon, Metropoli Foraldarrok. Eta egunon, Jakina, Igor Eskudero. Ari Eskudero teknikari, zemoduz. Egunon, bikote oso ondo. Iruña Zarran hartu beharko dugu pote bat, ez? Ba, pintxoa gati diozu, ezta? Bai, pintxo txapelketa Iruña Zarrak irabazi du. Dudik gabe. Baina beste modu batean formulatzen alda. Ez da antenan egin duen Mikelek edo erredakzioan. Ez dut oso argi, baina biotako batean aipatu dut, eta iruditzen zait nabarmentzeko modukoa dela pintxo euskaldun batek irabazi dela txapelketa. Izen euskalduna dauka, ez? Bai, mokau bat deitzen da, un mokau egiaren aitortze, baina mokau hori zalantza izpiri gabe euskarazko hitza da, beraz, pintxo euskaldun batek irabazi du Iruñerriko do Nafarroako pintxo lehiaketa. Ez da nola den kontua, Iruñekoa da, baina gero Iruñerriko zenbait tabernak eta gareskoek eta parte hartzen dute. Bueno, hortxe utziko dugu kontua. Kontua da pintxo euskaldun batek irabazi duela. Beraz, hartuko du bermuta, gero zuk eta biok, baina eta Peio ere eramanen dugu, jakina, baina horren aurretik lan pixka bat egin beharko dugu, beraz, arren otoi eta favorez, Igor Pertsianar! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik.
Beti bezala gure kioskoan lau egunkarirekin egin dugu topo berria gara Diario de Noticias eta Diario de Navarra. Uharteko gazetak Diario de Noticiasek lauzuta bera zabaltzeko nabarmendu du larrialdietan giza baliabide zein material gehiago edukiko dituztela itxaron zerrendak murriztu ahal izateko eta kalitatea hobetu ahal izateko. Diario de Navarran aldiz diote iruzurrak kalteturiko 9.000 ibilgailuak birprogramatzen hasi dela Nafarroako Volkswagen bestalde berriak azaleko irudi nagusia eta goiburu nagusia eman dizkie Arcelorreko langilei atzo giza katea egin zuten Zumarraga eta Urretxu artean eta irudian lanjantzi larainekin eta kasko txuriekin ageri dira. Azkenik garan irakurri dugu Espainiako barne ministroak eskatu duela de Prada epailea zigortzeko torturaz mintzatu dela eta. Azaleko irudietara itzuliz, Uharteko kazetan Diario de Notiziasen Dantxarineako mugako etxola eta pasabidea itxita ikusi ditugu argazki oinaren arabera mehatxu jihadistaren ondorioak dira. Diario de Navarran berriz Patxizko osasunako presidente hoia auzitegietatik irteten ikusi dugu Javier Asiain abokatu ezagunarekin batera doark lagundurik. Argazki oinaren arabera atzo Izkok aitortu zuen epailearen aitzinean beste zenbait talderia akaso ordaindu zitzaiela. Azaleko irudiekin amaitzeko aipatuko dugu garan Atletikeko jokalariak ikusi ditugula atzo ligako partida jokatu zutelako eta haien homonimo Madrildarraren kontra, hau da Madrigo Atletikoren kontra galdu egin zuten, Eibarrek ere porrot egin zuen atzoko jardunaldian. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean atentzioa eman digutenak honako hauek. ETB seinalea eteteko eskatu du Penek eta orain Madrilek agindua eman. Baina, badirudi horrek eta hori da guk argitzen dugu, badirudi horrek ondoriorik ez duela ekarriko izan ere egungo Nafarroako gobernuak salaketa bertan bera utziko du. Sánchez de Muniainek ez zion jakinarazi egungo gobernuari salaketa hori aurkeztua zutela eta horregatik iritsi da orain Madrigo gobernuaren agindua eta beren seinalea eteteko. Garan ikusi duguna atzo Rajoyk eta Puigdemontek bilera egin zutela Moncloan, bi ordu eman zituzten batzarturik eta haien arteko desadostasunak nabarmendu zituzten bilera horretan, beti ere garak dioenaren arabera. Notiziasen irakurri dugu Podemosek eta Ezkerran Batuak akordioa lotu dutela estatu osoan hauteskundetan batera parte hartzeko eta azkenik Diario de Navarran ikusi dugu Libiako kostaldearen parean izandako itxasontzi bat ondoratu dela tor 500 etorkin edo ieslari zendu direla itxura guzien arabera. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4 Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 12, gaur ordu honetan zabalduko dugu eguneko albiste agenda. Mikel Bujanda, egunon? Bai, zure ere. Nondik zabalduko dugu, nondik helduko diogu? Bueno, gaurko ostegun honek ze panorama eskaintzen digun, eta nik uste asko gutxi gaurko honetan liburu gintzak, liburuen salmenta, irakurzaletasunak eta lakoak hartu dezaketela toki zabala. Zergatik, hementxe gaudelako, hilaren 23 hor seinalatu izaten da Cervantes, Shakespeare, eta horren inguruan, oin esan dugu, betire hemen geuretzat eta euskarazko testuen irakurketa eta hori datorren asten etorriko dela, baina gaur esate baterako hor hizkuntz eskolan hor badute irakurraldiaren maratoi gisako bat, eta bertatik pasatzekoak dira besteak beste Nafar gobernuko hezkuntzako eta kulturako kontseilariak, Ana Herrera eta Jose Luis Mendoza eta Ana Herrera. Hori egunea zehar eta irakurraldi, jendaurrekoa eta publikoa egiteko.
Ta aldi berean, gaur ikastoletan, jul, esaten dioten, hauteskunde literarioak egiteko eguna dute. Umeek gustoko, gogokoen dauzkaten testuak zein eta hori bozketen bitartez eta adieraztekoa. Irakur zaletasuna sustatzeko modu bada hori, irakurzaletasuna eta aldi berean ere ariketa eta praktika demokratikoak eta ensaiatzeko eta urtez urte egiten dutena. Eta honekin batera liburu berri batzuren aurkezpena, kazetariendako aurkezpen bat Katakraken gaurko goizian 24 relatos navarros izenekoa. Beste horren beste autorek eginiko lanak motzian bilduta. Miguel Campionek koordinaturiko lana da. Eta arratsaldean aldiz Arkaitz Leonek lakabeko bizilaunak egindako lan berria, bigarren lanaren aurkezpena hau komedia eskaleko elkar liburu dendan izanen da. Liburu kontuez, bihar da Cervantesen, Quijoteren irakurraldia, aurten hori parlamentuan egin behar dute, bihar goiz eta arratsaldez, eta gero itzaldi talakoak ere prestatu dituste, eta larun batean aldiz liburu saltzaileen feria txikia bakarreko uste dutela, larun bat honetan Carlos Xirugarranan egin behar dutena, liburu dendatakoak eta Korte Inglesekoak, feria horretan Korte Inglesekoak onartzen dituzte, gero bakizu feria nagusian Gaztelu plazakoan ez dela alakorik. Asoziazioko kide diren liburu saltzaileak. Eta gero datorren astean etorriko da, Biurdana institutoak antolatutakoa, Jon Alonso dute aurten aukeratua, haren lanen irakurketa egiteko, eta horrek ekarriko duena, bi egun lehenago, Jon Alonsoren hitzaldia egin dela, kondestablen uste dut, prestatua dutela, iragarriko dugu, baina hilaren 27an da, eta horixe, liburuen inguruan, da irakurzaletasuna fomentatzeko lanak. Eta arte plastikora pasa gaitezke, eta berez publikoari bihar irekiko zaio, mistoen pabilloian, beraz Ziudadelan, erakusketa Marta Loredo Olaizen natura eta oreka izeneko erakusketa. Ez dut esan, parlamentua gaur osteguna, beraz osoko bilkura, hor badira zenbait mozio, ez du ematen oso luze, joanen denik gaurko saioa, ala iruditu bederen. Eta gero, solidaridadearen arlotik badator gaurko honetan, eta hor Miela Parra joatekoa da, Gizakia Herritar Fundazioak aurkeztu behar duen Despensa Solidaria, proiektuaren aurkezpen horretara. Eta zer beste, arlo sindikaletik lan postuetan gertatzen diren istripuez siniestralidade laboralaz UGTek egindako informearen aurkezpena. Hauek dira, asko gutxi dauzkagunak gaurko arratserako bestelakoak ere badaude. Izanen dugu, gaurko arratsean eta burlatan, torturaren salaketa egiten duen mural horren aurrean elkarretaratze bat, baita ere, gauzak nola ikusten dituzten, hor zenbait jendek, burlatar eta burlatar ez direnek adieraziko dute, sostengo adieraziz bestalde, larun batean egitekoa den manifestaziori, torturen salaketaren gaia lehen planoan baitugu. Sukaldari eta ostalariak eta egin berritan pintxoen lehiaketa eta hori, oain badator beste topaketa transozeaniko bat, itxasoaren bi aldetako sukaldariak eta hor pintxo batzu, baina frigituen prestaketa eta alakoak. Ez dakit hau esatea oso gai eukila den, oain urrena izan behar dugun geure solaskideari ez da egoki, ez da, behaz mintzagaitezen bestelako ez, eta gaurko arratserako beste lakoak ere baitira. Esate baterako filmotekan ostegunetan izaten dira hor proiekzioak, eta gaur berriz eman behar dute oso zabalkunde eta arrakasta handia izan duen filme batena, Arturo Cisnerosek eginea, Mama ya sé dónde está el dinero. Oso planteamendu interesgarria eta atsegina eta ekonomiaren errealidadea zein den, dirua norko ote duen eta nora eramaten duen, da nola izkutatzen duten eta aktualidade handiko gaia, lehenagotik ere proiektutatu dena, eta gaur Iruñeko filmotekan berriz ere ezkarozko seme den Cisnerosek egindako filmearen proiekzioa.
Arruntongi, Mikel, bada estimatu dago, eta guk aurrera eginen dugu jarraian Espainiako diputatuen kongresuarekin eginen dugu batan baitugu Eduardo Santos, Podemos alduguko diputatua. Egunon, Eduardo? Egunon. Eta horre gozegreba egiten ari zarete Plaza Bete errefuxiatu izeneko herri ekimenaren alde, ezta? Bai, ez dakit goze greba deitzia edo baraualdia. Edo lako zerbait, bai. Goze greba nahiko importantea da. Bai, goze greba baino baraualdia okerrez banaiz larun batera arte egiteko asmoa daukazue. Bai, pasan larun batean hasi ginen, eta horrela gabiltza. Aste bete barauan zergatik, Eduardo? Bueno, azkenean guk uste dugu deialdi bat egin bat zela, ez? Nola bait, ez dakit, nik esplikatzen dut, pasa gara irudietatik gero hitzetara eta gero keinuetara, ez? Irudia izan zen, ailan gixako hori nola ondartzen ikusi genuen dena hori eta hor kontziente izan ginen dena nola edo zer gertatzen ari zen, ez? Gero hitzak jarri ditugu, denok, ez? Bai instituzioan, eta badakit oso momentu erraroan gaudela, baina guk aurkeztu egin ditugu zenbait ekimenak nolabait, problema hori konpontzeko eta aurkituguna da Turkiarekin akordio lotxagarri horrekin, zeren azkenean externalizatzen edo kanporatzen ari gara nolabait mugen kudeaketa eta ordaintzen diogu hirugarren herri bati hori egiteko, ez? Keinuak da orain egiten ditugunak, ez? Paramonaldi hori eta guk uste dugu jendeak nolabait hitza berri sartu behar du zen hasiera batean irudiarekin nolabait mugitu egin zen eta elkartasunaren mugimendu bat edo bat izan zen, ez? Eta hori importantea bada ere guk pasatu nahi dugu ekintzetara, ez? Eta mugak ireki eta refuxiatuak hartu. Zeren azkenean Espainiak zinegin zuen nolabait 17.000 hartuko zitula, eta oraintxe bertan, aukerez banago, 18 besterik ez dira. Ez 18.000, baizik eta 18. Bai, 3-0. Amarga izortzi, ez da? Bai. Hori da, eta azken momentutan, ez dakit, gobernuak esan du, 80 helduko direla, eta hori tantak egitea da, eta guk denok badakigu gertatzen ari den Lesbosen eta Grezian, ezke gainezka daude, jendea oso egoera txarran dago eta irudiak besterik ez ditugu ikusi behar. Haizu, eta PPko gobernuak ezarritako blokeo hori nola apurtzen alda? Bueno, ez da bakarrik PPko gobernua, ez da Europa osoak egin duena, nola bait. Nik pentsatzen dut historikoki olako krisiak izan direnean eta gauza bat da gobernuek egiten dutena, ez? Real politikori eta dena. Baina bertze gauza bat da modu etiko batez gizarteak esaten duena. Momentu txarrenetan ere, esate baterako nazismoan, izan ziren beste aldera begira zutenak eta ez. Orduan horrek nolabait esplikatzen digu bai aldela, ez? Nolabait, nik animatuko nuke jendean keinuak egitea zen, azkenean bestela galdera izanen da, momentu horretan zuk zer egintzen du. Eta ezke importantea da. Ezke gueltatzen ari gara momentu ilun batzutara, ez? Ezke gerratik ies egiten ari den jendeari usten ari gara nolabait, inoren lurra batean, baldintza txarretan, tratu txarrak jasotzeko arriskuan, eta hori ezin da onar. Honetan, baloreak berreskuratu behar ditugu, eta baloreak dituen jendea atera behar da. PPko gobernuaren blokeoa nioen biztan da. Blokeoa Europar Batasunak ezarri duela, baina PPko gobernuak hartu zuen konpromisoa 17.000 ieslari hartzeko, 18 besterik ez du hartu, eta horri buruzari nintzen, ez da? Nola hartu gehiago konparaziora, badira hainbat autonomia erkidegotako gobernuak, bestea beste Nafarroakoa presta azaldu direnak errefuxiatuak hartzeko, baina PPko gobernuak ez du bidea zabaltzen, zer egin daiteke hori gainditzeko? Hori, kalera atera.
Besteik ez que Rajoy etorri zen kongresua esplikatzeko zemotako jarrera izan zuen Turkiaren afera horrekin eta hola, eta bera kontent zegoen. Esaten zuen, guri esker, ez dakit, azkenean asiloa salbatu egin da eta hola, eta guk begiratzen genion eta galdetzen genion buruari, eta nola egin duzu, zen azkenean jarraitzen dute hor, Zer egin daiteke, momentu komplikatu batean gaude politikoki, zeren gobernu bat ez bada osatzen, ez dago modurik, eta gainera gobernu hau deklaratu egin da insumisoa, zeren ez da etortzen, azalpenak ematera, kongresura. Orduan, blokeo instituzional batean gaude. Orduan, geratzen zaigun gauza bakarra da, keinu hauek egitea, kalera ateratzea, eta esatea gobernuari, gure eskubidea daukagula solidarioak izateko, ekiden ez ezaten hori, behintzat. Hori da, niri, behintzat ezait besterik bururatzen, uinetiko bat egitea, eta tira, eta horrela. Esan dugu, sostengatu nahi duzuen, bultzatu nahi duzuen ekimen herritarraren izena dela Plaza Bete errefuxiatuen alde, baina egiazki edo literalki ez da ala. Berez, Terna la Plaza por los refugiados da, zuzen ere, Zaragozan gauzatuko den protestaldia da, datorren larun batean, eta hor zurekin batera Baragualdian ari dira, Pedro Arrojo, Podemos Zaragozako kidea, Jorge Luis Bal, Hueskako Ekuoko kidea, eta Miguel Anxo, Marea Lugokoa. Hor, atentzioa ematen du, ezta? Aragoako bi diputatu, baina gero Galiziako bat eta Euskal Herriko Nafarroako beste bat. Bai, nik uste dut hau dela nahiko gauza pertsonala, nolabait. Pedro gaipatu zian, nolabait, Zaragozan antolatu gintzen dena hori, eta nik erabaki nuen egitea. Baina erabaki pertsonal bat da, esplikatu dizudan arabera, gauza etiko bat da. Nik nire buruari galdetzen diot, zer egintzen nuen, momentu hortan. Eta gainera ni diputatua naiz, orduan, nolabait, bisibilitate gehiago daukazu. Botere hori daukar nolabait, zurekin hitz egiteko eta hau zabaltzeko, orduan, erabaki nuen dena hori, keinu hori egitea eta aprobetxatzea. Eta guk ez dugu ezer zera lideratu nahi, azken finean. Guk izan nahi dugu solidarioak, azken finean da jendeak hitz hartu behar duena plazatan eta hola, eta esan benetan solidaria izan nahi duen ala hitzak besterik ez dire. Zer nolako jartzuna, ukitzen ari da, zuen Baragualdia, edabide handietan eta? Bai, hori harrigarria izan da, guk egin genuen izan zen nolabait keinu bat eta hola, eta gure lan normala jarraitu egin dugu, hemen gaude kongresuan, atzetan eren egun izan genuen osoko bilkura, normal lan egin dugu, publiko egin dugu, hori bai, eta batean atzo izan zen, leherketa bat zen, jende guztiak gurekin hitz egin nahizun, eta dena hori, Bai, hori hartzuna handia edukidu, eta horrek posten gaitu, Bestaldetik suposatzen dut ez dela normal hau egitea, kongresutik eta dena hori. Nola egiten ari zarete, esan duzu batzordeetan parte hartzen duzuela, eta zuen diputatu lana normaltasunez egiten duzuela, gero gaua non igarotzen duzue? Ez gure tokitan, normal, bai. Lan egiten ari gara, gertatzen dut gauza bakarra da, lan aldi batean egiten ari garela, eta jazta, eta besterik ez, normalean eserlekutan gaude, nolabait hau bizibilizatzeko, baina zer izaten baldin badugu, mugitzen gara, bulegora, orain dagoen bezala, zer elkarrizketa bat daukat, edo osoko bilkuran, edo batzordetan, atzo bi izan genitxun, eta horrela. Bigarren Baragualdi, zenbat egun daramatzazue, dagoeneko? Larun batetik. Gau, 6garrena izanen da. Esaten da, eta Baragualdiak egin ditugunok badakigu, lehendabiziko biak direla okerrenak, ez da? Bai, lehendabiziko biak okerrenak dira zen gorputza koitura hartu behar du, Jakiten du elikadurarik ez duela, eta metabolismo aldatu behar da, metabolismo aldatzen da, eta da, isurkirik eta ez du isurtzen urdaia, bigarren egunetik aurrera, eta hori eskertzen da, hasieran ez da, goza limaleko etengabea egoten zara. Ez hain besterako, Eta nola inen duzu, etzi Zaragozara?
Ba, ez dakit zeren hortziralean etorriko da Pablo Iglesias eta Pablo Etxenike Iruñera, eta ez dakit nola ibiliko naizen joateko gustatuko litzaidake. Baina, eske dena ezin da bizitza honetan, baina nahiko nuke joan eta bizibilizatu pixka bat nire laguntza hortan, eta bueno, animatzia jendeai, nolabait, olako gauzak antolatzeko baita ere Iruñan, zen nik uste dut Nafarroan jende solidario asko dagoela, eta horrela zaleratzen da, kaletan, eta esaten dizute, Eta mobilizazioak ere egin izan dira, ez da? Eta hor bada jendea mugitzen ari dena, egiaren aitortze orain arte ez dira oso jendetsuak izan. Ederki, bada Eduardo Santos, Podemos alduguko diputatua gozegreban edo baraualdian Madrilen, errefuxiatuen alde, mila esker goizeko tenore honetan, Euskal Herria Irratiarekin solasean aritzeagatik. Mila esker zuri, Juan Cruz. Besarkada bat, ongi bizi. 9:30 jotzear, 9:00 eta 29 zehatzago esan da, gure eskaletaren arabera, jarraian gurean zerbitzu publikoko informazionea entzunen dugu. Horren ondotik Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin. Zure iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Gaur ostegunarekin lehenengo gastronomia topaketa transozeanikoak, arratsaldeko 7:00 frijitu lehiaketa egonen da Kafe Zentralen, sarrera doan larunbatean aldiz, Alde Zaharreko tabernetan dastatu ahalko dira frijituak. Umeek hitzordu hainbat dute Iruñeko liburutegi publikoetan gaur, 5:00 Sanduzelaiko liburutegi publikoan Ipuin kontalaria, 6:00 aldiz Yamagutxin Kamishibai kontakizuna eta 6:30 Arrosadian, sarrera doan izanen da guztietan. Ostiralean zirkulazio zerga ordaintzeko epea amaituko da, epe horretatik aurrera, Merkatu kaleko 7 eta 9 zenbakien bigarren solairuan, baino ezinen da ordaindu legeak ezarritako errekarguarekin. Informazio gehiago 0 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Uda honetan ere, euskarazko udalekuak. Uda honetan, Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948 3040 76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta Iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Zubiri, Eugi, Iragi, Olloki, Larrasoaina, Iruñetik oso hurbil, Esteribari barra, Paregabeko bazterrak, paisaia zoragarriak, herri arkitektura, Santiago bidea, egun pasa ederra, zatoz eta ezagutu. Esteribarko udala. Lehen gastronomia topaketa transozeanikoak, Iruñean, Hondarribi, Bayona, Brasil, Kolombia eta Iruñeko zukaldariekin. Ostegunean, frijituen lehiaketa, Zentral Kafean, arratsaldeko 7:00. Sarrera librea. Eta larun batean, dastatzeko aukera Alde Zaharreko tabernetan. Zure zain gaude Iruñeko udala. Apirilaren 27an asteazkenarekin arratsaldeko 8 eta Nafarroko Antzerki Eskolan lehenengo mailako bertso saioa. Xavier Paya, Julio Soto, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio. Gehi jartzailea Ainhoa Aranburu. Sarrerak 7:00 aitzinera banatuko dira, Nafarroko Antzerki Eskolako lehiatilan. Iruñeko hizkuntza eskolak eta euskera saiak antolaturik. Metrópoli Forala.
Iruñeko udal ordezkarien solasaldia eginen dugu segidan, eta gaurkoan mintzagai bi nagusi, aurreskolak batetik eta San Ferminak bestetik. 3 lagun bildu ditugu gure artean, EH Bilduko Patri Perales, Ariaz Bestaldean, egunon? Egunon guztioi. Gero Abaiko Antxo Fernandez, hementxe estudioan, egunon zuri ere? Egunon. Arantzadiko Aitor Balbas, ongietorria? Egunon. Eta ezkerrako Edurne Eginok azken orduan ezin izan du etorri, azken orduko konpromiso bat sortu zaiolako, eta aste honetan bertan ezagutu ditugun datuak dira, Iruñeko aurreskoletan euskarazko eredua edo euskara eta ingelesa duenaren alde, egin du familien 37%, 10-tik 4 esan dezakegu. Eta eskaintza, eredu horietan, esan beharra dago, 27%koa dela, beraz, ez dira behar guztiak asetzen, jakina den bezala, bi aurreskola gehiago eskainiko du Iruñean euskarazko eredua urrengo kurtsotik aurrera, baina esan bezala, ez da nahikoa izanen eskariari aurre egiteko. Eredu eleanitzaren aldeko apustua egin dute guraso askok eta baita ingelesezko jarduerekin nahi dituztenak ere, eta gaztelaniazko eredua eta gaztelaniazkoa ingelesarekin 71% eskatu du. 10-tik 6 aurreskolen artean, 12-tik 8 eskaintzen dute aukera hori. Datu hauek guztiak esan da, lehenengo gogoeta EH Bilduko Patri Perales, zein da egiten duzun reflexioa? Lehendabiziko gogoeta nahiko garbi geratu da, ez? UPN-eri galdetu beharko digugu, aberea errealitateari erantzutea inposaketa denez, egun hauetan edo, badakigu azken 2 hilabete hauetan, ez? Hori eskaintza ez, zabaltzea erabaki genuenean, leporatzen ziguten inposaketa bat zela, eta datuek eman digute arrazoia ez, eta ikusten daen arabera, justo geratzen gara ere. Badakigu 2 hizkuntza daudela gure hirian, euskera gure hizkuntza da, eta orain arte bakarrik ez 110% eskaintzen zela. Hori bai zen inposaketa, eta hori bai zen eskubideen urraketa bat. Eta, gure konpromisoa da norabide honetatik jarraitzea, badakigu batzuk geratuko dira eskaintza hau asetu gabe, eta jarraituko dugu lanean hori bete alizateko, eta bermatzea hizkuntza eskubidea Iruñeko aur guztiengan. Eta gero, bai gustatuko litzaidak ere azpimarratzea hemen eredua hitz egiten ari denean, esan behar da argi eta garbi Iruñan 2 eredu bakarri ditugula, eta da gaztelaniazko eredua eta euskarazkoa. Gehiegi zabaltzen ari da, ingelesako eredu dugula, baina hori ez da egia, esan behar da. Ingelesa eskatzen denean edo eskaintzen denean, orain arte gutxienez ematen ari dena, ez da eredu bat. Eta ezin da izan, maila oso kaskarra delako, hor badakigu, hor daudenek, B bat bakarrik dute, maila hori ez da askorik murgiltze eredu batean aritzeko, eta beraz, hitzaren bat ematen da ingelesez, baina argitu behar da, murgiltze eredu batean ez baldin bagaude, zaila da kalitatezko hezkuntza erakustea. Beraz, 3 ikastetxek, Patri, eginen dute gaztelaniazko ereduan ingelesezko jarduera, hello egun senti, hello azpilagaina, eta hello bustintxurik oso gerrezpanago, eta zure hitzen arabera, hor euskararen maila bai, baina ingelesaren maila nahiko eskasa da. Noski, ez dago mailarik desberdina da eredua, gu badakigu, euskarazko aurreskoletan ematen ari dena, hor jendeak baduela ze bat, profesionalek badute, behar den maila, kalitatezko hezkuntza emateko eta hizkuntza ondo erakusteko, eta gainera esan behar da kriston arduragabekia dela. Diot, maila ez duen pertsona batek erakusten badu
hezkuntza bat, onar dezakegu, erakutsiko dena ez dela kalitatezkoa, hori argi eta garbi. Antxo Fernandez, ezagutu ditugun datu hauen aurrean. Zein da egiten duzuen irakurketa, gogoeta, erreflexioa? Hasieran Patrik zioenaren hildotik, nik uste dut inkesta honek nabarmendu duela, nondik norakoa, eskariaren nondik norakoa, ezta? Ikusi dugu, eskaria eskaintza baino askoz ere konplexuagoa dela, eta egia da, azkeneko 15-20 urteetan, ez da hori ikusi nahi izan, fobiaren bat medio. Gauza da, argi dagoena, da, nabarmen ikusten da euskararen eskaintza handiagoa dela, momentu honetan eskaintzen dena baino handiagoa dela, barkatu eskaria, eta horren hildo hortatik ere bai, pausoak ematen jarraitu beharko dugu. Eta nik hori nabarmenduko nuke, ingeleraren eskari handi hori baita euskarazko ereduan ere. Eta azken finean, 158 inguruk esan baitute bai euskera edo bai gaztelera ingelerako jarduerekin egitea nahi dutela, ezta? Beraz, hor nik uste dut erreflexio handi bat inbar dugula. Batez ere, Iruñan aurre eskolak puntako izan direlako zenbait metodologia pedagogikoaren aplikazioan, eta nik uste dut hori bertan izan dugun maila kalitate hori berreskuratu eta indartu inbar dugu. Beraz, hori nabarmentzea, momentu honetan, elebitasuna bermatzen duen eredu bakarra euskarazkoa dela. Eta ingelerazko jarduera horiek, zenbait kompetentzia gehitzen aldituela, baina inoiz ere ez elebitasuna. Eta besterik gabe nik, hau da, lehenengo imagen bat, lehenengo irudi bat, nahiko konplexua, baina itxen beharko dugu orain martxan jarri dugun ikerketa soziologiko sakonari. Horrek esango baitigu, zehatzago, zeintzu diren eskaria, ez bakarriken ereduaren aldetikan, baizik eta beste alor sozial batzuetatik ikusita ere bai. Argazki honen aurrean, datu hauen aurrean, Aitor Balbas, zein dira aldeko zure gogoetak eta kontrakoak, ez da? Aldekoak aipatu dira eta enaiz errepikatuko, ez? Norabide honean emandako pauso bat, dudari gabe, eta azken hamarkadatan gertatu denari aurre egin diona, ez? Oso ezinbestekoa zena. Pasiboan ezakit nola esan, zer jarriko dugu hobetzeko, ez? Esango nuke, hamaika kexa egon direla, ez upen edo pesenen aldetik diotari naiz, gurasoen partetik, ez? Gurasoen multzo baten partetik, ze, ondorio batzuk jaso dituzte, eta batzuk formei lotuta, eta beste batzuk eskubidei lotuta, ez? Esango nuke, horren arira bi gauza. Bat, Iruñeko udalak pixkate presakak horrik aztakit, beste hainbat neurri bezala egin zituela, martxan jarri zuela, ez? Eta hor hobetzeko badago erronka bat, eta hor badakigu bat zegoela muga bat, ez? Legealdea edo ikasturteen egutegia eta legealdiarenak zutela bat egiten eta pausoak eman bertzilera nola edo ala. Baina gero badago beste nik uste eztabaida potoloa eskubideekin zer ikusirik daukana, ez? Eta hor esan behar dela, badirudela batzuentzat besteen eskubideak importanteak ez direla, ez? Edo bintzat hor talka egiten dugula, ez? Ez dagoela, nik uste hor ez dagoela zilegitasun handirik guztion eskubideak bermatzen ez badira, ez? Dena den, eta bukatzeko, eta legealdiari begira eta datorren kurtsora begira, badaude beste eztabaida batzuk,
tarifen garestitasuna zeitzen beharko da, batetik, doan da hainbat erkidegotan, gehienetan doan da 0,3ko irakaskuntza, bihurtu behar da eskubide batean, eta segurazki plaza gehiago eskaini beharko dira. Ze oraindik ere, zenbat jende geratzen da kanpoan, gutxienezko hilero 125 euroko zera kuota ordaintzen ez dutelako, ez? Patri Perales, bera, zer dago betzeko urrengo kursorako zer ikasi dugu, ezta? Bai, zer hobetu behar da, nire ustez, egia esan da, progresibitatea sartu beharko genukela, argi eta garbi dago, orain dauden tarifak oso garestiak dira, eta hainbat jendek ez dauka aukerarik, euren seme alabak gure eskoletan sartzeko, eta badugu eztabaida potente bat, nik doakotasuna uste dut hori izan behar dela helburua, baina eta gutxienez datorren kurtsorako pausoak eman beharko lirateke. Hor dago progresibitate kontua, sartzea hor progresibitate gehiago, eta hori gutxien duen pertsonak izan dezala iaia doainik edo doainik, eta dirua duen pertsona batek ere ordain lezake zerbait. Hori izango litzateke bat, eta gero, aipatu dudana, ze eredu mota nahi dugun, kalitatezko hezkuntza nahi baldin badugu, ze eskainiko dugun, ze benetako ereduak eraiki nahi dugun, eta benetan, ingelesa baldin badago edo eskatzen bada, pentsatu beharko genuke, murgiltze eredu bat eraikitzea, baina ez orain duguna, porque argi eta garbi dago, orain dagona, ingeleseko jarduerak sartzeagatik, hola ez da inoiz bermatuko elebitasuna, eta eredu faltsu bat da, eta nik uste seriotasun handiarekin hartu beharko da eztabaida hori, sakondu beharko dugu benetan ze arazoa dauden, eta ikertu beharko genituzke, ze onurak ekarri alditu nolako eredu sasi batek, eta horren inguruan erabakiak hartzea. Antso, amaitzeko, bestelako erronkarik aipatu ez ditugunik. Nik uste dut ikerketa soziologikoak esaten digunaren araberako hausnarketa inbarko dugula. Eta, hain epetu dugun bezala, progresibitateari buruz hitz egin dugu, ados, gero, eskaintza plazak zabaltzearena, hori zailago izango dugu, eta hori errealitatea da, eta horri aurre egiteko prest ere bai egon behar dugu, errekursoak, direnak direlako. Beraz, nik ustu dena da, ikerketa horrek esaten digunarekin, egin beharko dugula, denbora gehiagoz, horrekin ados, dauzkagun aurre eskolen adekuazio edo egokitzea. Urrengo ikasturtera begira jarri gara, baino gertuago ere ekarriko zaituztet San Ferminetara begira jarriko gara, 2 hilabete terdi eskas falta dira, eta begi aurrean daukaguna azkenean irabazi duen irudia, ezta? San Marrazkinek iragarriko ditu aurtengo San Ferminak gainetik bada ere, zuen titular bat nahiko nuke, ezta? Mikel Mendibil, Patricia Martiartu, Mikel Santos eta Eneko Uarte sortzaileek egin duten kartela da, dakina den bezala, eta horiekin batera laguntzaile Bustintxuriko eskola publikoko ia 700 ikasle. Zer iruditu zaizu, Patri Perales? Nik oso pozik hartu nun berria, zergatik, alde batetik irakasla naizelako eta iruditzen zait, eta oso polita, kartel honen atzean, hori, ikasleak izatea, eta kartel honetan, protagonista pilo bat egon dira, talde batetik, alde horretatik iruditzen zait, oso polita, gertatu dena. Eta, gero ere, bestalde ere, esatea, moskatzeko orduan ere, 119 gehiago parte hartu du. Beraz, nik uste eredua ontan ere aldatzen ari da. Eskolako gurasoek ere parte hartuko zuten. Bosketan diotu, Bai,
bueno, baina hola izan beharko da, agian ez, pues, kasu honetan ikusi izan dugu, bueno, pues badago motivazio bat parte hartzeko, zergatik, bueno, pues hor atzean ez, protagonista asko egon direlako, ez, eta horrek badu zentzua. Antxo, gustatu zaizu? Asko, niri asko, unkitu induen zautu nuenean zein zen egilea, ezta? Ba, nik azpimarratuko nuke, eta bi hitz dira, ba, lan kolektiboaren garrantzia, nik uste aurtengo leialdiak buelta bat eman duela, asko irabazi du, eta nik uste atzetikan badagoela proiektu pedagogiko bat, hori nabarmentzea, zoriontzea, Bustintxuriko ikasle eta irakasle eta gurasoei. Aitor Balbas, barruan duzun arte aditu horrek zer dio? Bueno, hemen esan dena, historiarekin oso, ukituta ez dakit, oso polita dela, ez? Atzetik egon dena, baina nire aukera bestea zen. Orduan, hori ere aitortu behar dut. Zein zen? 9. Erraldoiena. Erraldoiena, oso ongi. 4 erraldoi erregin agertzen ziren horrena. San Ferminekin hitz egiten jarraituko dugu, esan dugun bezalaxe, 10 aste eskaz gelditzen direlako. San Fermina prestatzeko, Patri Perales, oso kerezpanago, 3 mai existitzen dira jada, ezta? Entzierroarena, gitarauarena, programarena, eta kalearena, beste bat ere sortu da parekidetasunarena, edo berdintasunaren maila, hori udaletik, baino bestelako proposamenak ere egiten ari dira, esate baterako Gora Iruñak egin du proposamen bat, edo behintzat, gogoeta bat luzatu dute Santana, San Jose eta Baratxurien plazan jaiguneak antolatzekoa, ezta? Bueno, zer iruditzen zaizu orain arteko proposamenak, udaletik eta kanpotik, eragilek egiten dituztenak? Bueno, guk oso garbi geneukan, ez? Orain arte zegoen eredua aldatu behar zela, ez? Guk bizi izan dugu, ez? Oposizioan gundenean, ez? Hainbat jai batzordekin elkartzen ginen, Gora Iruñekin, eta ez? Hiritarrekin, eta argi eta garbi ezatzen ziguten. Favorez, udala gutxienez ez badu laguntzen, gutxienez ez ditzala trabak jarri, ez? Eta horretan gaude, eta gure pertzepzioa erabat desberdina da. Jaiak egiten badira guretzako jaiak parte hartzaileak izan behar dira, beraz udalak ezin du lan egin, ez badu konpartitzen kanpoko eragilekin, peinekin, eta bar. Horregatik, sortu genuen mai hori zabaldu genuen, zegoen mai bat, baina parte hartzea oso eskaza zela, hainbat eragile edo potentza diren eragile kanpoan geratzen ziren, eta erabaki genuen, nola sartu zen hainbeste jende, lan talde egitea, martxan daude, eta bi astean behin elkartzen dira, eta ari dira, gauzak amankomunean adosten eta lan egiten, ez? Kaleko giroa uztartu, eta, zein izango den gure lana hemendik aurrera, gure lana hainbat arlotan izan beharko da, erraztea, ez? Egitura eta bar. Gero ere esan beharko da, irailetik, ja badago, ez jaibak, auzoetako jai batzordekin badago lantalde bat, hilabetero ere elkartzen dena, eta ez bakarrik kulturarekin elkartzen da ere, ez segurtasunarekin eta garbiketekin. Zergatik, hainbat funtzio edo hainbat kontu, ez? Hiruren artean, ez, adostu behar zirela. Beraz, badakigu aurten egia esan da ez dugu denbora askorik izanen agian, ez? Dena aldatzeko, baina ikusten dugu, ez, norabidea aldatu behar dela. Hau da, ez, lan egitea herritarrekin batera, eta hori jarraituko dugu egiten. Eta azken batean helburu nagusia izan daitekela San Ferminak herritarragoak jostea, ezta? Antxo Fernandez, San Ferminen aurrean, eta prestaketa lan hauetan, ezta? Aipatuko nuke batetik mai inguruntan, o San Fermin mai hontan, hori, kolektibo baztertuta edo ez ikusiak ziren kolektiboak gehitu direla. Eta, erronka handia da, kolektibo asko dira. Horregatik Patrik esan duen bezala, zenbait submai edo mai azpi sortu dira. Eta, kolektibo guztioien elkar bizitza ere kudeatzen ikasi beharko dugu.
Gauza berria da, esan nahi dut, kolektibo asko dago, eta, bueno, ikusiko marko dugu, espazioak nola lortzen dugun denon arteko ekilibrio bat zen, eta askotan badira, eta hori ere, nik aipatu nahiko nuke, badira antolatuta ez dauden beste ekimen asko, bai? Bakizu, kalean bazkaltzen duten zerak, edo batzuk, bai, bakizu, horren antolatuta ez daudenak. Eta horiek ere, horien jarraipena ere bai, bermatu inber da. Orduan, hori ikusiko dugu, zer emaitzen baten duen, maioetan, eta batez ere hor San Ferminen garapenean, eta hala ere nik hori kontutan hartuko nuke, ja nun eta nola hartuko ditugun erabaki horiek, ez? Erabakiak nola hartu eta zeinek hartu eta noiz hartu. Formari dagokionez, alde batetik Aitor galdetu nahiko nizuke, eta gero ja galdera konkretoak, ezta? Non egingo diren gauzak, zer proposatu duen Gora Iruñak, ezta? Plaza zenbait erabiltzea, udalak ere aurreratu du, musikari dagokionez, Foruen plazan ariko direla artistak, udala kontratatuta, Gazteluko plaza berbena plaza izango da, dantzaliak egiteko, Antoniutin eginen dira eta Gazteluko plazan, Gurutzeko plazan bestelako dantzaldiak, zer diozu honen guztien inguruan, Aitor? Bueno, batetik badirudi aurten ere pixkat berandu goazela, ez da? 2016ko San Ferminetan eragin handia izateko gauza batzukin behintzat. Zen, erronka oso handia da, aldatu behar da azken berriro hamarkadetako hildo kontsumista eta pixkate hurbildu herritarren eredu batera, ez? Hori oso berriro ere oso handia da, ez? Eztabaida edo eredu berri batera ikitzea utxetik oso konplexua dela. Nik uste hor badaudela esan den bezala, badaude maila ezberdinak, 3-4, udalatik neurriak edo baliabidea jarri dira eta hor ikusiko dugun oraino kapaza den, ez? Edo kapaza garen, badaude zaratakin, ondakinekin eta aldatzeko ezinbestekoak diren aldaketak, ahalik eta lehen gainera, badaude kolektibo, esparru, tokiak, hauta beste ere aldatzeko neurriak hartu behar direnak, genero, sexismoa eta erasoekin ere beste neurri txikiak, ari naiz. Baina gero badaude nik uste beste bi eztabaida horregatik garen nintzen, pixkat igual berandua dela, aurtengo San Ferminei begira, ez? Bata da San Ferminak eta zezenak, San Fermina eta Euromakia, zezenak, entzierroa, zezenak eta politika, zezenak eta bar. Hori, ez dakit noiztik dator, gutxienez 20. mendetik, baina ikusi behar da nola kudeatzen den, edo zen nolako eredua proposatzen den, etorkizunera begira, ze oso ikus daiteke belaunaldi berriek ez dutela ereduzar hori nahi, orokorrean, esango nuke, eta beste batetik badago ere eredu ekonomikoa. Orain arte, San Ferminak dira hirian onura gehien, ez? Eragiten dituzten, duten ekitaldia, eta orduan horri ere buelta bat martzaio. Kapital simboliko hori eta erlazio ekonomi guzti horiek nondik nora, zergatik, nor kudeatzen dituen, eta bar. Bukatzeko, orain badago eztabaida bat, ze mugimenduak edo Gora Iruñak eta beste elkarteek eta nola ze espazioak kudeatuko dituzten, badaude proposamen ezberdinak, nik dakidala, eta aste honetan edo datorren astean pixkate argitu jango da. Beraz, hemendik aurrera 10 aste esan dugun bezalaxe, eta 4 mai entzierroarena ikusiko dugu zezenen inguruan eta zer erabakitzen den, Aitorrek esan duen bezalaxe, hortxe betiko eztabaida dagoelako, programaren inguruan, ez dakit zenbaterainoko aldaketak izanen diren, eta kalea gobernatzen nahiko zaila da San Ferminetan, eta gainera agian hortxe dago San Ferminen xarma apur batean EH Bilduko Patri Perales, gero Abaiko Antxo Fernandez eta Arantzadiko Aitor
Balbaz, mila eskera unitz eta San Ferminai buruz jarrituko dugu hitz egiten, seguru aio eta ongi izan. Agur. Aio. Agur. 1, 2, 3, 4! Asko Nafarroa maite dugulako metropoli erreala. Munduko musiken kontzertua Berriozarko Doinua musika bandarekin. Musika, irudiak eta euskarazko testuek lagundutako bidaia larun batean arratsaldeko 7etan Berriozarko entzunaretoan, sarrera 5 euro. Berriozarko udala. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezbekeak ez da bide txarra, gora, gora, neska mutilak. Gure lurra zaindu nahi duzu, zatoz ekiaeko dendara eta ezagutu zure baratzerako ditugun produktu guztiak. Landareak, haziak, intsektizidak, ongarri eta azeri buztan estraktoak baita konpost egitekoa ere. Ekia Ekodenda elkarrekin ingurumena zainduko dugu. Ekia Ekodenda, Fuente del Hierro Karrika, Iturrama. Mugari gabeko herri baten iragana eta geroa, igandean Baigorrin Nafar guztion hitzordua. Igande honetan Nafarroaren eguna, geroa bai. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, gaur arratsaldean autonomia erkidegoetako hezkuntza arduradunekin deituta duen bileraren atarian, Inigo Mendez de Vigo jarduneko hezkuntza ministroak adierazi du lehen hezkuntzako 6. mailako azterketa autonomia erkidego guztietan egingo dutela, Lomcek hala agintzen duelako eta Espainian legea bete egiten delako. Jarduneko ministroak adierazi du azterketa honek diagnostikorako balioko duela, ez duela punturik kendu edo emango eta abuztuko mai sektorialean onartu zutela egitea. Kristina Uriarte hezkuntza sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan erantzun berri dio ministroari, Jaurlaritzak aurreratu zion ez zuela bat egiten proposamenarekin eta ez du azterketa egingo. Definitzen ari gara zein den gure ebaluazio sistema propioa, definitzen lantzen ari gara zelako ebaluazioak egin behar den, eta garbi esan genion aurten ez genuela egingo, eta, bueno, are gutxiago berak planteatzen duen, azerratikuna. Hemen gu planteatzen dugu ez da rankinak egiteko, ez da bar, ez, bakarri da, benetan familia jakiteko nola dijoan bere seme-alabak, eta gero, benetan, izateko informazioa hobetzeko eta neurriak hartzeko behar badira. Patxi López, Espainiako Kongresuko presidentea Zarzuelara da iristeko orain, Felipe VI erregeari gobernua osatzeko elkarrizketa errondan parte hartuko duten buruzagi politikoen zerrenda ematera. Lehendabiziko errondaren ondoren Eskerra Republikanak eta EH Bilduk esan zuten uko egiten ziotela aukerari eta apirilaren 25ean hasiko direnetan ere ez dira izango. Elkarrizketa hauetatik presidente izateko hautagairik aterako ezpalitz, erregeak ganbarak desegin eta ekainaren 26ean egingo liratekeen hauteskundeak deituko lituzkete. Tokion, G7 taldeak maiatzean egingo duen goi bileraren atariko estatu hauetako enpresaburuen elkartek bilera egin dute Japoniako hiriburuan. Erresuma Batua, Kanada, Frantzia, Alemania, Italia, Estatu Batuak eta Japoniako gobernuei ekonomia azkartzeko erabakiak eskatu dizkiote eta bereziki kezkatuta daudela Txina eta Txina bezala azten ari diren ekonomien egoerarekin. Munduko ekonomia bultzatzeko beharrezko diren erabaki guztiak hartzeko eskatu dizkiete enpresaburu gobernuei pizgarri fiskalak ere barne hartuta. Bileran parte hartu duen Japoniako lehen ministroak Shinzo Abek berriz sektore pribatuari kapital inbertsioak handitzeko eskatu dio berrikuntza eta garapena bultzatzeko. Europar Batasuneko barne ministroek bilera dute Luxemburgon errefuxiatuak kaleratzeko Turkiarekin sinatu zuten akordioa indarrean sartu eta 3 astera erakunde humanitarioen kritikak eragin dituzten lehen kaleratzeak aztertuko dituzte Brusela. Mikel Rotaetxe, egunon.
Egunon, Greziako uharteetan deportazioak hasi zirenetik 300 lagun itzuli dituzte Turkiara, baina kaleratzen mehatxuak ez du errefuxiatuen etorrera geratu. 5.000 gizon emakume heldu direlako azken asteetan. Human Rights Watch eta Amnistia Internazionalak salatu dute gainera ez direla errespetatzen asilo eskubideak eta nora doazen jakin gabe itzultzen dituztela ieslariak Turkiara. Edonola ere, batzordeak 28 plana defendatu dute eta gaur Luxemburgon kaleratzeak bizkortzeaz luze eta zabalarituko dira barne ministroak. Dublingo hitzarmena ere izpide izango dute. Europako asilo araudia aldatu nahi dute, baina estatuak zatituta daude. Alemaniak eta Belgikak asilo politika bakarra nahi dute Europa osorako, ez 28, eta ideia horrekiko mesfidati azaldu dira ekialdeko estatuak, Erresuma Batua, Frantzia eta Espainia. Belgikako telebista batek Flandriako VTM telebistak jakinerazi du martxoaren 22an Zabentengo aireportuan atentatu suizida egin zuen gizonetako bat, Najim Laghraoui, 5 urtetan aritu zela lanean aireportu honetan, 2012 urtearen amaiera arte. Errepidetan ez dago orain eragozpen apartegorik, segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera, eguraldi nahasia izango dugu gaur, eguzkitsu eta ateri batzutan, odeitsu eta bustia bestetan. Zaparradak botatzeko aukera handiena arratsaldean izango da. Arratsaldean gainera haizea iparrera aldatuko da. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizuna hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, irrati legala. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformastia erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 948-0603-0. Reformastia, gure konpromisoa, zure lasaitasuna. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659-155-833 eta izaskungidoi-nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotz-kalea 23 Iturrama, euskaraz atendituko zaitugu. Nafarroaren eguna apilaren 24ean igandez Baigorren. Zu ere etor zaite Nafarroa bat eta bakarraren ospatzera. Bezperan apirilaren 23an Manes Pagolaren omenez, Izaiteko Libre kantaldia Ertz Sare Orkestrarekin. Basaizeak antolaturik. Bainez dekorazioan toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Nafarroaren eguna, mugaz bi aldeetako Nafarren arteko bilgunea eta senidetze festa. Igandean, denok Baigorrira, Aralar. Metrópoli forala. Well,
Iruñeko irrintzidorretik berriz ere txanda hartuta, egunon entzula emaikak bitartean Metropoli Forala berriz ere zeharkatzen jarrituko dugu euskalherriirratia.eus FM-ko 89.4 bederatzi1.kakotx4. Goizeko 10:08 minutu dira eta proposamen nagusi 2 gure bigarren ordu honetan gailurretara begira jarriko gara. Irrintzi mendi aterpean hartuko dugun laguna Felipe Uriarte eta arekin batera etorriko direnak Himalayista 2 izanen dira. Naroa Gaintza eta Gorka Gabina. Horren aurretik zer Amerikako estatu batuetara begira jarriko gara, eskuin muturreko hautagai errepublikanoa da Donald Trump eta arek esandako astakeri hainbat entzunen ditugu berriz eta errepasatuko ditugu Ainhoa Arano kazetariaren eskutik eta horren aurretik zer minutu bateko manifestu entzutera goaz, kazetari bat daukagu Ariaz bestaldean iritziaren tarte honetan. Fermin Erbiti, egunon. Egunon, pronostiko gehienak bat datoz. Ekainaren 26an hauteskundeak berriro, Madrilgo Kongresu eta Senatu aukeratzeko. Errepasa dezagun kaltetuen zerrenda. Biztanleria galtzailea da, epai argia emanagatik ere, politikariak ezbait dira gauza izan horik behar bezala kudeatzeko. Hori ere begibistakoa da. Kaltetuak dira dudarik gabe abenduaren 20an eserlekoa lortu eta orain kolokan ikusten duten hoiek. Eta lortu ez zutenak ere, porrotaren ondoren gogorra baita berriro kanpainan murgiltzea, badagizu herri joatea, merkatura, itzaldiak, argazkiak eta abar, helburua lortzea hain zaila dela jakinarren. Abertzalek gobernuari babesa ematen diotenen arteko hitzarmena eskatu dute, zerrenda bakarra aurkezteko. Itxura guztien arabera bakarrik geratuko dira, Podemosek eta Ezkerrak uko eginen dioterako aukera horri. Arabalitz, abertzaleak gai izanen aldira zerrenda bakarra osatzeko, sarri helduko da erantzuna. Ikusiko dugu erantzuna etorriko da noski. Aio eta ongezan Fermin Erbiti, datorren astera arte. Metropoli Forala. Solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. That I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She looks like a model. Egin dezagun aurrera eta Atlantikoa zeharkatuko dugu Amerikako estatu batuetara goaz. Dakizuenez, martxan da munduko presidenterik boteretsuena aukeratzeko hauteskunde sistemari korapilatsuena eta ikusgarriena estatu batuetako hauteskundeak eta horri buruz hitz eginen dugu Ainhoa Arano kazetariarekin. Egunon eta ongi etorri. Egunon, bai. Eta batez ere gaur protagonista berezi bat. Bai. Donald Trump xelebrea esango dugu. Dena den, horren aurretik firme jarri beharko dugu, ezta? Bai, kokatu gaitezen. Nun gaude? Estatu batuetan gaude eta beraz entzun dezagun eta bertako himnoa. Bueno, aurreratu duzuzuk ez da, sistema korapilatxua izaten dutela hauteskundeak aukeratzeko, baina baita ere ikusgarria, ez da? Ikusgarria eta entzungarria da musika hau, ez da? Neri gustatzen zait. Bai. Polita da. Eta besten dutenean, badu bere xarma esango dugu. Bai. Euskal Herriko himnoa zein da? Badaukagu? Ez dakit badaukagun edo ez. Eusko Udariak? Mesedez, aldatu dezagun, bilatu dezagun beste bat. Gernikako Arbola? Ez, modernizatu beharko dugu pixka bat, Lepoan hartu.
Bueno, ez dakit bideo honetik zoaz. Asmatu beharko dugu zerbait, ezta? Bueno, utz ditzagun alde batera txorakeriak, eta gure gaurko protagonista Donald Trump. Bai, bueno, badakizuen bezala ja primariak martxan dituzte, hauteskunde prozesu oso luzea izaten dute bertan, eta badabiltza, estatu bi alderdiak, demokratak eta errepublikarrak, beraien primarioak gauzatzen. Eren egun izan ziren New Yorken. Baina urte bat daramate honekin, ezta? Eta beste zenbait hilabete, beste urte erdi bat ere iraungo du oraindik. Hori da, azaroak 8 dira bere ospatzekoak hauteskundeak, eta bitartean aurretik 21 hilabete ematen dituzte kanpaina bitxi honetan. Esan dudan bezala New Yorkek izan ziren eren egun, eta bertan batera ziren nolabait esateatik bi hautagai favoritoak irabazle. Donald Trump, republikarra, eta demokraten aldetik Hillary Clinton. Eta Donald Trump goi mailako intelektual hau, nor da? Bai, Queensen jaioa da, 1946an, eta esango dugu nolabaiteko yanki perfektuaren hainbat aldagai betetzen dituela. Enpresaria eta negozio gizona da, multimilioiduna, berak esaten duen bezala, ez da, nik ez dut lapurtuko jada nahikoa aberatsa naiz. Boteretsua, arroputza, oso arrazista, hitz oso zikinak eta oso zakarrak erabiltzen ditu bere diskurtsoetan, dirudienez, sektore bati, gustatzen zaio, pertsonaia hau, ez da. Eta emakumeteroa, hori irakurri dugu ere. Bai. Zer esan nahi du horrekin, heteroa dela, emakumeekin dabilela, mujeriego, azken batean. Hori da, emakumeteroa, emakumeak gogoko ditula, hainbat emakumerekin ezkondu da, eta, bere Andrea ez denarekin ere, ikusi izan da, makina bat aldiz, lagun asko dituela legia emakumeak. Eta lagun asko ere mafiaren artean. Hori da, bitxia da, alderdi republikarak ez duela hautagai hau babestu izan nahi, finantzen kontuan eta hainbat gauza direla eta gero baita ere zuk esan duzun bezala, mafiarekin harremanak dituela esaten dutelako. Bere arrakastaren atzean ez dakit, bere adierazpenak egon daitezke, esaten dituen astakeriak. Nik uste oso polemikoa dela, eta batzuei, eta sortu dela alako pertsonai bat, ez? Donald Trumpen ingurua, telebistan ere ibilia da, eta ikuskizun hutsa da, esango dugu gizon hau, eta nik uste enkantzatzen duela. Eta batez ere bere flekilloa, ezta? Hori ikusgarria. Rubioa, el rubio. El rubio de Queens. Hori da, esan dugu... Eta laka tonelada bat behar. Tonelada bat, bai. Baina, lehen esan dugu, el show, horren laka, rubio tasun hori... Edo pelukina da. Nik uste dut berea izango dela. Grezian 2000, agian. Sekulakoak eta bi, esaten dituela, eta horren errepasoa eginen dugu nahi baduzu. Zer da nabarmenduko zenukena, Ainoa? Alde batetik, sare sozialetan asko hitz egiten du, eta gehien bat hitz egin baino hankasartu. Botatzen ditun txio bakoitzaren ostean, polemika uelde bat etortzen da. Oso, aipagarriak dira dibiz, emakumeen inguruak esaten dituenak bere sozialetan. Sare sozialetan barkatu. Batzuk aipatzeagatik adibidez. Emakumeak finean, objektu estetiko atseginak dira. Edota, beste batzuk are handiagoak. Ejertzitoan emakumeak pairatzen duten sexu jazarpena normala da. Zer esperoz genuen gizonak eta emakumeak elkarrekin nahastean? Gero ere, askotan arro azaltzen da muturreko arrazista. Bai, adibidez, orain dela gutxi Kaliforniako estatuan izan ziren hainbat eraso Ku Klux Klan delakoaren aldetik, dakizuen bezala hau hainbat taldek osatzen dute, eta, arraza zuriaren nagusitasuna, antisemitismoa, eta olako ideologia dute talde hauek. Eta, Donald Trumpek orain artean behintzat babestu egin ditu Ku Klux Klanen eraso hauek, eta bere ahotik ere, hainbat mezu arrazista bota ditu, besteak beste mexikarren aurka. Bere lehen diskurtso guztietan eta presidente gai bezala aurkeztu zen diskurtsoan ere, minutu asko eskaini zizkion mexikarren aurkako mezuari. Eta mexikanoz esan zituen? Ez zituen mexikanoz esan zituen amerikanoz. Amerikako euskalkien. Entzun ditzagun, bai.
Mexico is sending. Many killings, murders, crime, drugs pouring across the border, our money going out and the drugs coming in. And I said, we need to build a wall, and it has to be built quickly. And I don't mind having a big, beautiful door in that wall so that people can come into this country legally, because our leaders are stupid. Stupid, hori ulertu dugu. Liderrak tontoak dituztela. Haino arano, English ze bat, zer esan du gizon honek? Bueno, aipatzen zituenez, nola Mexikoko muga horretatik, Mexikok bidaltzen omen ditu oso listoak direla Mexikoko politikariak, eta bidaltzen omen dituzte estatu batuetara, drogazaleak, bortxatzaileak, eta beste olako pertsona arriskutsuen zerrenda luzea egin du, eta trukean, diruak, estatu batuetako diruak, Mexikora egiten omen du IES. Eta horren aurrean, atera bidea zein? Bueno, berak esan du, arresi bat altxatuko duela, eta oso onamen da arresiak altxatzen, eta hoize, itxe egingo duela nolabait muga hori ez daitezen pertsona mexikar arriskutsu gehiago sartu estatu batuetara. Beraz, Europa eta Asiara begira jarri da, ez da? Hori da, arresien gaia eta arrazakeriaren gaia eta hau, esan duan bezala asko erabiltzen du, eta guretik hurbilago badugu beste gatazka bat, errefuxiatuen ingurukoa eta bere iritzia ere eman nahi izan du gai honen inguruan. Zer dio? Antzeko parezido. Txera bidaliko omen ditu errefuxiatu guztiak, ezta? Estatu batuetara errefuxiaturik iristen baldin bada, bueltan bidaliko dituela. Eta gainera, azpimarratu du, ez dituela ontzat hartzen errefuxiatuek zergatik. Gehien bat gizonezkoak direlako. Eta gainera, berak ikusten omen ditu oso indartsu, eta beraz, IES egin beharrean, Sirian gelditu beharko luketela, borrokan eta beren herria babesten. Adierazpen negargarriak dira guztiak. Bai. Entzungo ditugu ikus ditzazuen ez ditu dala asmatzen. If I win, they're going back. They're going back. I'm telling you. They're going back. And they could be, they could be ISIS. I don't know. Did you ever see a migration like that? They're all men, and they're all strong-looking guys. Did you see it? They're walking, and there's so many... Strong-looking guys, bai. Sekulakoak dira, aholkatu behar nizuen YouTubeen sartzeko eta ikusteko zen nolako esaldi mordoa dauzkan, baina agian ez du merezi. Eta gizon honek presidente izan nahi du Amerikako estatu batuetan, nik ezagit, baina horrelako eskuin muturreko gizon batek agian mesede egiten dio Hillary Clintoni, ez da? Bai, askok esaten dute baietz, eta gainera, olakoak esaten dituzuenean, erantzunak ere jasotzen dituzu. Eta, hainbat pertsona entzutetsu, bai musikaren mundukoak, bai aktoreak, eta nolabaiteko ikusmira dutenak, kontra atera zaizkio, eta askok esaten dute, mezuak altxatu daitezela beste hautagai guztiak berdintzaien, ezta? Bai errepublikari, bai demokratei, dei egiten diete, behintzat, hau ez dadila etxezurira iritsi. Eta Hillary Clinton aipatu dugula, aurretik ere bere senarraren kontra eta Obamaren kontra ere itzegin izan du. Bai, urte hauetan denetan, nazioarteko politikan eta izan dituzten, hartu dituzten erabakiak etzaizkio gustatzen, berak esaten du ISISa Clintonek eta Obamak sortu dutela, beraien politikekin, eta bestelako gauzak ere bai, adibidez, Txinak aldaketa klimatikoa asmatu egin duela, ez dela existitzen, eta helburua benda, Ameriketako potentzia hau, produkzio gaitasun hori, moteltzea, ez da, horretarako asbatu gendu Txinak, aldaketa klimatikoaren gaia. Erantzun franko jasotzen ditu Trump jaunak, hitzen bitartez, dena den kalean baita ere, eta kantuen bitartez. Hori da, raperoen ahotan esango dugu, Snoop Dogg raperoa barkatu, telebista saio batean agertu zen, eta ona zer nolako erantzuna eman zion. Donald say he wants to run for president and move on into the White House. Why not? It wouldn't be the first time you pushed a black family out of their home.
Ez dakit ulertuko duzuen, baina esan diona honakoa da. Ara, Trumpek presidente gai izan omen nahi du. Ez da lehenengo aldia izanen familia beltz bat etxetik botatzen duena. Bar, Snoop Dogg, raperoak esandakoak dira hitzoriek. Hori da, bai. Eta lehen entzun ditugu beste adirazpen batzuk Trumpenak, nola, mexikarren eta latinoen aurka, eta hoien artean ere altxatu dira hots batzuk, artean ziur ezaguna zaizuen Pitbull, abeslaria, eta honek ere sari bat jasotzera igo zen, eszenatokira, eta aprobetxatu zituen minututxo horiek Trumpen aurka egiteko. Pitbull latinoa da. Bai, Pitbull latinoa da, bai. Entzun dezagun. Quiero decirle muchas gracias a un tipo que me invitó a comer en su hotel, a un tipo que me llevó en su helicóptero, que me ha quedado en sus hoteles y de verdad le tenía diferente, vamos a decir, visión a este tipo. Y ese tipo viene siendo Donald Trump. Espérate, escucha primero. Con él le quiero decir, mira, yo no soy político, yo soy músico, pero más que nada soy latino. Por toda la cultura allá afuera, y le quiero decir a Marco Rubio, ponte las pilas, Jeb Bush, ponte las pilas, Hillary Clinton, ponte las pilas, porque Donald Trump no puede ser presidente. Pila alkalinoak beharko dituzte Donald Trumpen aurrean. Bai, hori da. Eta sari hauetan baitere oso, ez dakit, divertigarra izan zen nola, ez du osorik entzun bere Pitbullen diskurtsori, baina bukaran esan zion Trumpi kontu ziribiltzeko Chavo Guzmanekin. Ez dakit, beste baterako utziko dugu Chavo Guzman norden, baina, nola baiteko mehatxua ez da, Trumpi, azken finan oso hitzakarrak eta oso bortizki egin du nolabait sektore honen kontra, oso sektore garrantzitsua estatu batuetan etxe zurira iristeko, gainera latinoena gero eta gehiago baitira, eta beraz hortxe abisua Trumpi ere neurtzeko. Eta etxe zurirako bide horretan, oraindik ere esan dugun bezalaxe, 6 hilabete inguru gelditzen dira, azaroaren 8an izanen baitira hauteskunde horiek. Guztira erabakita dago Clinton batetik eta Trump bestetik izango direla presidente gaiak, oraindik ez? Ez da bukatu, oraindik ere hori da. Ez, primariak oraindik martxan dira, egia da favoritoak dira, eta momentuz behintzat, bereziki Hillary Clinton, ia esan genezak lortua daukala, eskuratuta daukala hautagai izatea, baina Trumpek oraindik ere bidea zailtxeagoa dauka, baina egia da favoritoa dela, eta ea zer gertatzen den. Eta estatu egiten dituztela primarioak, ez da? Hori da. Oso gune interesgarria izaten da termometroa New Yorken zer gertatzen da, eta New Yorken bai batek eta bai besteak irabazi dutela, horiek dira datuak, zer gertatuko batek daki. Batek daki, ez da. Ni hemen bustiko naiz, aprobetxatuko dut, orain artean ezagutu dugu lehen pertsona beltza etxe zurira iristen, eta agian, orain urrena ezagutuko duguna izango da lehen emakumea etxe zurira iristen. Hala bedi. Behintzat badu, ez dakit. Nik uste olako boterea duten pertsona, nek esan gut denak igualak direla. Ez dut bata bestea aurrekoa baino nahiago, baina behintzat badu bere mezua lehen pertsona beltza izateak, eta espero dut izatea lehen emakumea izateak baitare. Hala bedi nioen, genero indarkeriaren ez, genero berdintasunaren izenean. Hori da. Bukatzeko abeslari bat, no? Bai, abeslari nigeriar bat ekarri dizuet kasu honetan, Neka, izan ere berriki ziurtatu da Euskal Herria zuzenean jaialdian, datorren uztailean Lekornen izanen dela, eta bere abesti batekin. Neka, hori da, abestia Herbit. Sekula nekatzen ez gaituen musika, Ainhoara no, mila esker. Agur.
Hola. Kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa, metropoli normala. Agur. Aio. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Iñiguez 1-948-0603-0. Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako rural kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Amalurra azoka, igandean etxarriaran atzen. Goizeko 11:00 aurrera ardien hile mozketa eta gazta egitea, ondoren euskal txerri errea dastatzeko aukera eta aurrendako antzerkia, goiz osoan zehar animalien erakusketa, azoka gardena, etxarrin egindako bokasariaren erakusketa, etxarriko herri baratzen informazio gunea. Igandean Amalurra azoka, antolatzailea Belardi, laguntzailea etxarriaran azko udala. Nafarroa, gurea, sasimuga guztien gaindi aurten ere bai gorrira. Nafarroako Eusko Alkartasuna. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Nos vimos 3 o 4 veces. Mikano taldeari gorazarrea, ostiralean arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian. Bertan Iruñeko bandarekin batera Amaia Romero eta Javier Erro kantariak entzuteko parada izanen dugu. Gogoratu, ostiralean arratsaldeko 8:00. La Pamplonesa Gaiarre antzokira gonbidatzen zaitu, antolatzailea Iruñeko udala. Metrópoli forala. Iruñeko periferiara joko dugu segidan Barañein aldera. Ana Diez de Ure, bertako udaleko kultura teknikariarekin hitz egiteko. Egunon, Ana? Egunon. Alde batetik argazkiak eta beste alde batetik titereak aipatu nahiko genituzke. Barañein hiria argazki lehiaketetako 21. edizioetan izan diren argazki sarituen erakusketa egiten ari zaretela eta gaur bertan amaituko
izango dela kultura etxeko pasabideetan ikusteko aukera. Zenbat argazki bildu dituzue gutxi gora bera? 74 argazki sarituen erakusketa daukago hemen kultura etxean gure pasabideetan, bai, ikusteko. Bueno, eta ikusteko hain zuzen ere zer dago? Kontuan izan behar dugu, gure lehiaketak hasi zen 88an. Orduan aldatu da dena, aldatu da gure hiria, aldatu dira teknikak, aldatu dira sariak, oso argazki desberdina daude eta, badira gauzak oso bereziak. Paisaiak, personak, zer dago ikusteko? Denetarik, hasieran, argazki exotikoak izan genituen lehenengo sariak, indiakoak, eta, gero paisaiak izan ditugu, pertsonak ere bai, txuri beltzean, kolorez eta oso erretrato asko dauzkagu, eta gero berdintasuna ere erretratua izan da gure herrian, oso desberdinak dira sariak. Eta horrere teknikak herria bezalaxe zenbat aldatu diren, ezta? Bai. Argazkiak egiteko? Ematen du ez baino kriston aldaketa izan dela, bai. Orain digitalak dira gure argazkiak eta ordenadorean ere aldatuak eta hasierakoak ziren munduan bezala errealagoak eta oso interesgarria da ikustea. Eta zuen herriko argazki lehiaketan sarituak izan diren 74 argazki bikain hoiek gozatzeko aukera, gogoratu dezagun oraindik ere non eta noiz. Begira, gaur bukatuko da erakusketa eta ikus daiteke gaueko behatziak arte hemen gure kulturetxeko pasabidetan. Gero ere, egin dezagun aurrera eta maiatzean oso kerrezpanago titere jaialdia eginen duzue Barañainen maiatzaren 6tik 8 eta gainera nazioarteko festivala da. Bai, nazioartekoa da eta gure 22. edizioa. Orduan nahiko heldua da gure jaialdia. Etorriko dira Nafarroako konpainia batzuk, Gus Marionetas, gure Nafarroako konpainia klasikoa, Zurrunka teatroa ere Nafarroakoa, eta gero Tuterako kolektibo Humo. Hoiek dira hemen Nafarroan aritzen direnak titere munduan, eta gero etorriko dira Argentinako Carlos Piñero, Frantziako Pelele konpainia eta Italiako ere Teatro del Drago, hoien artean. Hemengoak eta kanpokoak etorriko dira. Gehienak taloaratuko dira hemengo gure udaletxeko plazan eta gure lakuan anfiteatro naturalean. Titere oso desberdina daude, orduan gustatzen zaigu pixka bat denetarik gure jaialdean. Honi buruz berriz ere aukera izanen dugu hitz egiteko. Ana Diez deure, mila esker gurekin izateagatik gaur, alde batetik argazki ez hitz egiteko, eta beste alde batetik titerei buruz. Aio, eta ongi izan, besarka da. Aio, eskerrik asko, agur. Auzolana gustatzen zaigulako, Metropoli Korala. Baratze bat nahi deizut egin. Adaskarekin ikasi zure etxerako barazkiak ekoizten. Baratza modu jasangarrian lantzen erreza da. Adaskak lurra, baliabideak, azpiegiturak eta lantalde teknikoa zure esku jarriko ditu. Zure aldetik konpromisoa eta esfortzua eskatzen ditugu. Zure baratza landu informazioa eta itzordua 944-33-5026 telefono zenbakian. Adaska, ekoizlea gara. Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu.
Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Pelukeros Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Nafarroa, gurea, sasimuga guztien gaindi aurten ere bai gorrira. Nafarroako Eusko Alkartasuna. Munduko musiken kontzertua Berriozarko Doinua musika bandarekin. Musika, irudiak eta euskarazko testuek lagundutako bidaia larun batean arratsaldeko 7etan Berriozarko entzunaretoan, sarrera 5 euro. Berriozarko udala. Metrópoli forala. Mendiak eta herriak, mendigidari elkartea. Ikastaroak eta irtera gidatuak, ibilaldiak, arkaitz eskalada, mendia neguan, mendiko eskia, Auña mendiak, Alpeak. Trekinak munduan zehar, Maroko, Nepal, Pakistan, India, Ladak, Peru, espedizioak, Kilimanjaro, Elbrus, Aconcagua, Lenin mendia, Espantik, Nunkun, 8.000koak, Choyu, Gasherbrum B, Broad Peak. Mendiak eta herriak 36 urte mendizalei laguntza emanaz. Informazio gehiago 948-52-32-33 edota info@mendiaketaherriak.com. Gailurretara begira jarriko gara segidan, irrintzi mendia terpera sartuko gara eta bertan, beti bezala, nagusi Felipe Uriarte mendizalea. Egunon eta ongi etorri. Egunon Pello, egunon entzule, hor baldin bazaude. Gaur zurik ez da behar, ez da? Zua joa itzalita daukazu gaur. Gaur giro erra, hemen neoteko inbeste ez, baina mendi gailurretan ahitzeko, edo baso batean, edo landa eder batean, zabal batean, ibiltzeko esin propioago egualdia. Bueno, eta bi lagun bildu dituzu gurera, ez da? Bat emakumea, bestea gizonezkoa, biak ala biak gazteak. Bai, hemen deno gazteak, ja? Bakizu Pello eta parrik ez egin, mesedez, gaztetasuna. Nitaz adinez, nire buruaz barrez. Bueno, oso kirol ona da. Bai. Norberaren burutaz parra egitea nik uste dezen oso sona dela. Baina gaztetasuna bakizu, ez, hoi dago nola baite bihotzean norberaren baitan, ez? Urteak zer da? Urteak iten digu belaunak pixka bat gogortu, hortzak erortzen zaizkigu, zu bezala gaizki, baina bestela ez dugu jarrituko sakontzen adinaren gure karrozerian egiten duen kaltia. Baina, gaztetasuna, bizitza, barruan dago. Buruan. Sekulan ez zea, zahartzen. Gerota, esango nuke, gerota gazteago zea, zeren norbanakoa, personanen barnekoa, gerota hobeago da. Berez, barrukoa ona baldin bada. Yoga eginen dugu apur batean, nahi baduzu hasi baino lehen... Nik uste gaur, yoga egin dezakegu, zeren bi lagunok atzo bertan heldu zien Nepaletikan. Orduan, nik uste gaur Pello bere bidaia hitz egin behar dugula, eta han bizitako historiataz jardun behar dugula. Eta nor ditugu gure artean, Felipe? Egunon Naroa Gaintza? Egunon, Felipe eta Pello. Zer modu zure? Ederto batean. Pospozik. Oraindik loguriak kendu gabe. Bai. Oitzen hemengo ordutegietara. Ongi. Eta hemen eskerrean Gorka Gabina.
Kaixo. Zer modu zaude? Ondo, niko uste dut horretik buruan Nepalen. Buruan. Bueno, eta bihotza, ere. Bihotza baita. Hoi importante da, zeren Nepalen egiten den bideia batez ere gure barnek aldea ikutzen du, ezta? Horrela da, bai, pauso bakoitzeko gehiago behiratzen duzu barrura. Hoi da. Bai. Aizu, zein duzu Nepalen? Iritsi zineten, segunian, apirilek? Ez, martxoak 25. 25. Bostean, bai, duinen Katmandura. Bai. Eta Katmandun egon ginen 3 bat egun, holan prestaketa lanak egiten, permisoak, gero baita ere ezagutzen pizka bat, hiriburua, eta gero ja... Baktapurren izan ginen, bai. Hango egoera ere bai ezagutzen apurtxo bat lurrikara eta gero... Bai. Lurrikarak eragina haundia izugarria, sekulakoa, bai. Bai, batez ere pagoda, monumento bertako estupak eta hori dena gehiena oso minduta gelditu da. Astindua izan da oso, bai. Bai, praktikamente toki guztietan ondira monumentu edo templo suntziketak, estupetan bebai beti dituzu hor andamioak daude berriroia konpontzen eta dena, baina bai, ondira... Bambu andamioak dira, Bambu andamioak, bai, baina oso... Etxeak apuntalatuta dituzte. Bai, etxeak apuntalatuta. Bambukin. Bai. Apuntalatuta. Ondo, orduan, kamandu pixkat ezautu, lehenengo kontaktu egiteko gauza prestatu eta gero induzue ibilaldi luze bat Himalaian. Zoragarria. Zein inguruan? Egon gara Manaslu trekin egiten, Manaslu inguruan Orgorka eta Manang eremuetan. Zer da Manaslu? Manaslu zer da? Mendi bat? Bez, bai. Bai. Bueno. Mendi bat da. Claro, da 8. Mendiri garaiena. Bai, 8.163 metro ditu. Eta orduan eman diozu horri, buelta osoa. Bai. Hasita ekialdetikan eta mendebaletikan bukatu alako zerbait. Hori da. Baiara batetik jo. Eta bestetik jaitsi. Bueno, mesedes, lagundu bilaldi hori egiten. Hasi zate ibiltzen, zue bio bakarrik. Bueno, lehenik eta behin, mendiak eta herriakekin kontaktatu genuen, zurekin nahi zuzen, Felipe. Ara. Eta Felipek jarri gintuen kontaktua Nasian trekinako lagunekin, han bertan Nepalen. Eta bereiek eraman gintuzten Katmandutik, bertatik, Arugatera. Arugaten utzi gintuzten, jeep batean, sekulakoak bizi izan genituen errepidean, handik ateratzea bizirik ez bai da gutxi, eta Arugaten hartu genuen beraien autobus bat, lineako autobusakan indioak dira, oso kuriosoak, oso koloretsuak, Tata. 4x4ak, bai, Tata dira, hori da, Tatak. Eta hango errepide estu eta autobusa errekatik pasatzen zen, eta bai, kurioso. Oioak autobusean, eta imagende, eta eraman gintu ben. Autobusean errentxiki batea. Han errepide bukatzen zen. Han errepidea bukatzen zen, ez zegoen besterik. Horitzen zate herriaren izena? Bai, Sotikola. Eta herriaren izana? Nola zen? Izana? Txikia, politia... Oso txikia, gainera izan zen gure lehenengo harremana hango herritxoekin, eta zeuden hainbat asto ikusi genituen, danak sakuz, betez, katxer, ez? Katxer, ez dute. Hango eskuntzan, Nepalin. Bai, eta oioak, eta oio txikitxoak, eta umeak, eta, gehiago zen, iritsi, afaldu, eta 8:30 oean geunden. Así que demora askorik ez zegoen eman. Egun osoa 8 orduz bidaiatzen nahikoa izan genuen, así que... Eta horrengo gunean, abian jarri zineten, zue bakarrik laguntzarekin? Laguntzarekin. Bai, guk eukidugu, han Manasluko trekina da inguru horretara derrigorrezkoa da gida bat eukitza. Gida bat euki genuen, eta gero porteadora. Bertako persona. Bai, justo gurea Nima Serpa, gida, eta porteadorea Nima Lama. Nima Serpa, bera Solokunbu baiarakoa da, han Everest ingurukoa, baina oso jakituna, eta hainbat espediziotan lan egindakoa, eta bertan bera sukaldaria zen, alturako sukaldaria, 8.000 broadpeak badauka eginda bera, bai Edurren pasabanen laguna, hori basekin egindako hori broadpeak gaiurra,
eta berarekin, bera gida bezala, berarekin egin nuen. Eta gero porteadorea, bertako baiara ondo, hor txunbaleiko baiarakoa, bera oso majoa, oso jatorra, eta eurekin egin duen. Autentikoak. Oso ondo zaitu hasi, eta kola bezira. Horrak, lau lagun ibili izate, ibilaldi luze hori egiten. Bai, lau lagun. Oso laguna gainera. Bai. Eta hor, egunetik egunera, herri batean loiten, edo nola egiten zenuten, etxetan loiten, edo kanpinetan loiten? Han egin gendun, egun baten izan ezik, egun guztietan hor deitzen dira lotxeak edo tea-houseak, guest houseak, hor dira da logela txikitxo bat, bioe txikirekin, eta, bueno, egurrezkoak direnak, eta, bueno, lehioa baldin badu, bueno, barrotea dira, ez dago kristalik, oza, azkenean deukasun temperatura kalekoa da, baina, bueno, ondo hor justo gainera, hortik baiar horretatik izten den ibaia, Buda handaki kola ibaia kola da, zango hizkuntzan, bueno, hor egon gara, bueno, komunak eta kanpoan dago guztientzako bardina, sukaldea guztientzako, jangela, eta bueno, oso, oza, azkenan erosoa dabe, bai, oza, pentsatzen duzu, igual, ez dituzula olako erosotasunak izango, baina moldatzen zara eta oso gustora zaude, batez ere oso gustora zaude. Eta gero, hor, denda kanpaina bai egin gendun lo, altura gehien egin gendun lo herria da, kanpu basean hor darmasalan, larke pedin, Larket pedi. Bai, hor ja dendan egin barre izan gendun lo, eta oso eroso gainera. Zeren, baiara hortatik hilo zineten, zazpi bat egunetan, eta beste baiarara pasatzeko Manaslu iparaldetikan, hor mendate altu bat pasatzen duten, ez? Bai, 5.200 amairu metrotan. Bai, Larkipaz deitzen dena. Bai. Elurtuta zegoen, bai, aurreko gauean, bueno, gainera, arazo txikitxo bat izan genuen, guraldia azkenan mendian berak agintzen du, orduan aurreratu behar izan genituen egun bi, eta aklimataziorik egin gabe, pasatu behar izan genuen Larkipaz, bai. Ez du ibili ginen. Gorputza egokituta ez badago alperara hor sufritu bintzen da, ez da. Elurra zetorren, eta bueno, aurreko gauean elurra egin zuen, eta elur pikin bat aurkitu genuen 5.000 metrotara. Hori da. Nahiko gaizki jarriko zan urrengo egunetan, gidak asmatu zuen, porque urrengo egunetan bota zuen, bota beharrekoa, eta bueno, guk behintzat pasea, Larkipasa egin da geneukan. Atzetik basegon jendea, baina guk egin da geneukan, eta ondo egin duen. Azkenean, bueno, bai, sufritu egin du pizka bat, arnaz hartzeko, eta hori, bueno, bai, 5.000 metrotara zauz, baina, bueno, azkenean, bueno, egiten duzu, eta gero ja segituan azten zara jisten, eta segituan ja azten zara berriro rekuperatzen, eta horrera. Aizu, paisaia ederra da, Himalaiako paisaia. Itzela. Zoragarria, pero zu gainera badakizu zaudela 4.000 metrotara, eta beste inbeste daukazula gainetik. Eta esan duzu, bueno, hau zoragarria da. Porque ez daude bakarrik, ez dago lehen esan duzu, bueno, Manaslu 8.000, ez da bakarrik Manaslu, inguruan 7.000 metrotako mendiz zoragarriak dute, hori da zoragarria. Paisaia naturala ederra da, baina giza paisaia ere oso ederra, ez Nepalean. Bai, harreman estua gainera izan dugu hango jendearekin, bueno, bere etxeetan geunden, eta bere gainera euren bizitza sukaldeetan egiten dute. Orduan, hainbat denbora eurekin sukaldeetan, eta gero umeekin ere erlazio asko. Eskola materiala eraman genuen, klarionak, margoak, orduan bereiekin margozten izan gara, eta eskoletan sartu izan gara. Eta musika ere eramango zenieten? Bai, bueno, kantuan ibili gara eureka. Zeren, Pello, ez dugu esan, baina naroa gaintza presentatu berko dugu. Bai, disko bat ere dugu, ez? Noski, aparitxo bat. Bueno, entzunen ditugu zuk eginiko doinuak, zuk eginiko osatutako diskoa. Galderak bizi modu honek enarama inora, zer izan naiz eta non gelditu da dena, oztopo aurrera egin behar, akaso zalantzatik egin dutik asketa, maldan gora noa, baina ez dakit nora, zirriborroz. Kantan esaten duzu, ez dakit nora.
Ez dakit nora. Bueno, da zure disko eder horren kanta bat, Nomadak deitzen da kanta. Bai, Nomada. Eta proiektua, edo asmoa, edo diskoa? Asmoa nahiko berria da, urte bete, urte biditu, 22 metro kuadro, deitzen da taldea, proiektua. 22 metro... Kuadro, hori esaten du euskaltzen diak orain, 22 metro karratu. Hori izan da, bizi izan izen txokoa, bizi izan izen etxea, hor bizi izan nintzen 10 urtez, eta hori datzen dituen kantu gehienak, eta zentzu handia izan du niretzat, eta gure etxeko emakume ontzat ere bai, hortik 4 belaunaldi pasatu izan garelako, ez? Eta da nire auzoan dagoen bunker txiki bat, ez? Gu Deuston bizi gara, errekaparean, nerbioi errekari begira, eta hori izan da nire txoko txikia, nire kantuak idazteko. Kontxe. Bai, hori da historia, ez nahiko simbolikoa da diskoa, eta oso nirea, oso propioa. Arrakalak milaka, gezurra estandar bat, egiaren atzean, ies egiteak enarama inora. Musika, eta mendian, Himalaian ibilizea. Bai. Nola ustartu liteke mendia handi horiek eta musika, zure musika izuzen? Inspirazio bila, ez? Azkenean horretarako balio izan dit, asko, ez? Idazteko eta pentsatzeko, eta... Bai, pixka bat harrigarri egiten da, ez? Zure lehenengo disko bat ez du 22 metro karrotikan, eta berriz zoan, egontzea, paisaia zabala handi batean, 8.000 metrotan menditako zean, eta kotxo oso eszenario ezberdinean guztiz. Eta bai, hala ere, han aurkitu duzu iturri zure kantatako. Han aurkitzen ez baduzu, nun aurkituko duzu, 20 metro karratuan, haixutzen? Baina atera behar da, txikitik handira jo martzara topatzeko. Ideian baten etorri zea? Bai, idei askorekin eta kantu berri batzuekin ere baian idazten izan naiz, eta... Kantaren bat idazti duzu? Bai. Namaste kantua egin zuzen. Kontxo, namastean, gorka namaste da gure agurra, edo gure kaxo, edo balio dura, bai egun honen bateko, edo agurra esateko, ez da? Namaste. Namaste, hori da. Eta tasidile. Tasidilek, tibetarrak. Hori da tibetarrak. Bai. Ederra. Bueno, jarraitu musikaren asuntokin. Nola ekarri duzu, kantapare bat, asmo berri bat osoa, disko bat buruan ekarri duzu? Bai, nik uste bigarren disko bat grabatzeko asmoa ekarri dudala, eta kantuak, ideiak, eta orain, danak abian jarri behar dira. Orain prozesu guztia jarritu behar duanek, ez? Zukik, ideiak hartzen dituzu, ideiak dakartzen zure buruan, eta gero forma ematen diezu. Musika apurtxo bat jarri, eta penarekin geratu naiz, gitarrarik eta ez dut topatu, eta gure porteaderari ez nion emango gitarra bat soinean eramateko, baina bai, nola zituzu handik ideiak, eta handik berriztuta zatoz, euneko eunean. Bai, eta nola berrizten zea, halako toki batean, non komunik logelan ez duzu, konpartitu behar duzu dena, halako osotasunak, eta hala ere, han berritu eta tortzen zea? Konturatzen zara, gorka ez duzula gauza handirik behar bizi irauteko. Hori da, gian hori da bilatzen duzuna, ez? Hori da. Olako erosotasunei ohituta gaude, olako erosotasunetara, eta han ez daukasuna, eta konturatzen zara benetan, gian ez duzula behar, ez? Baina, galdera da, nola ibiltzen motxila baten bizkarrean toki haietan inorez dagoela o jende gutxi, nola berritzen zean, nola dator berritze hori? Handago momentu bat niri gertatu zaidan adibidez da, zu pasoaz eta lehenengo egunetan oraindik burua daukazu hemen, zure burua usteekin, lana, hainbat ardurekin, eta gelditzen da momentu bat, non, hori guztia, itzali, iten da, desagertu. Eta han, egiten dozu, eta han zaude, eta berritzen zara. Bai. Nik uste dut hori gertatu zitzaigula, ez? Bigarren, hirugarren egunean bapaten hasten zara bidea egiten. Ez duzu besterik egin behar. Eurek egiten dutena, ez? Ibili eta ibilian bizitza joaten zaizu eta postasunean, gainera, senditzen duzu sekulako pakea. Nik olakorik ez dut
inoiz, naiz eta aurkitu. Ez duzu urrengo gunean pentsatzen, zaude momentuan jendearekin, eskola batean, monastegi batean, osasun zentro batean, osasun zentro bat, edo horre etxola batean. Errekantzuten, eta liburu batekin. Bidali da nahi diot agur bat Juan Ramadariagari, porque bere liburu eraman dut eta zoragarra izan da. Liburu eraman dut zuen motxilan. Eraman dut bere liburuaz, atera zuen, idatzi zuen espedizioa, Mendioren pisua eta zoragarria, han irakurtzeko, eta bideatu dut horrekin bebai pakea, han, zela. Holako momentu badituz, momentu lasaiak, bakartiak, eta hor basauz edo zelaian, harri batean, edo logelan, edo zintokitan, edo sukaldean, bertan eurekin, eta hartzen duzu liburua, eta baita ere bidaiatzeko, liburua badakizu ambientatuta dago justo bestaldean, horre Tibeten, eta ondo... Nepal hobe ezagutzeko aukera izan dugu gaur, baina baita bizitzeko hainbat lezio ikasi ditugu, ez da, Felipe? Bai, non persona berritzeko, barrundikan berritzeko, ibili behar omen dala, pello. Sarritan urrutira ere joan gabe, hemen ere bertan berritu zaitezke, ez da? Bai, ibili ezkeo, oinetako jantzi eta mendi txiki bat edo paseo bat inezkeo, berrituko zia, ez da? Gauza gutxirekin konformatzen garela. Naroa Gaintza, Gorka Gabina eta Felipe Uriarte, mila esker gurera etortzeagatik eta nahi duzuen arte, eta zorionak. Mila esker. Eskerrik asko. Izan ongi. Zuek ere. Aio Felipe. Eta zuri ere entzule, aio eta ongi zan 11 ditugu, eta bihar ere Metropoli Forala zeharkatuko dugu, euskalherriairratia.eus, FM 91.4. Aio eta ongi zan. Eta nomada naiz nire herrian bertan, iragana eta oraina banatzeko asmoz, eta hauskorra naiz lurrere monetan. Goizeko 11 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak.